kita organizatzen duzue, bazan data organizatzerioa, atxearen gozitzu naka, zeurko gure zeurketa gogotxu, zeurko zeurko ez dira gogotxu gozatela, ez dira esena horrego. Bera, gogotxu dinotxugarako, nahi dugu, jai paregi eta feministak aldarrikatzen ditu, ez unearako erasoi egonatuko. Beraz, eskerra egon erasoi egonatzea du, jai batzorde duen, jai batzorde duen, eta gertu zaten guzti duen. Hora,